Ez zaizue gertatu, hola ez, akaso zaute lanean eta aitzen duzu norbait kantari eta, hau niretzat, hau korora. Eta ez duzu horrela proposamenarik egin... A ber, Malerrekan, nik kontatu behar dut, Malerrekan bada, hola, bueno, ez dakit nola erran, baina Don Estebekoak aisago joaten dire, abes batzara, herrietakoak baino. Eta bitu nik, itxuna eta saldizan, bueno, aurten saldizkon eskatxa bat etorri da, baina oso zaila egiten zaigu jendea herritatik mugitzea. Igual baztanen ez da inbesteko, baina hemen bai. Itxunen badituta hotxak, ikaragarri politak eta egunero erraten dit, bitu, abes batzan parte hartzeko. Baina ez gero, Doneztuko paus hori ez dute ematen. Eta da, pixko pena, bai, eta saiatzen gara herrikoak ere biltzen, ze azkenen hemen Malerrekan bada eskola handi baz, konzentrazioa, eta gero baditugu 5 herri txiki, eta 5 eskola txiki, eta pues, pixko bat ez, nik nahi nuen horren nizan hoien lotura pixko bat ez, haber, gonbidapen hori luzatzeko, baina zaila egiten zaigu herritako aurrak etortzera. Ez dakit, bueno. Horregatik animatuko ditugu. Ea, datorren, eldulden urteko ego berritan, bueno, ortengoan, lortzen dugun torzi herritako jendea ere. Bai, eta nik batzutan egiten dudana da, pues, lantzen duguna bez batzan, pues, eramaten dut jak eskolara. Eta eskolan ere pixko landu. Eta beste ongi, eta ari naiz ere bai, hau eta lantzen, eta ber, alako batin lortuko dugu. Eta gero estenatokiratezea, elizan, eta hori kostatzen zaila asko. Elizan batarrik ibilizarete, edo izan duzu bertzelekuren bat ez dakit frontoian edo polideportiban? Kampoan grabatu genuen... Kampoan hemen Donesteben. Donesteben Elizatariko kanpoaldean. Hor kanpoan, hori genuen lehenbiziko kontzerte, hor kanpoan. Gero hemen ere grabatu genuen ETV-ko Amengo Eskolako frontonian, Lezetan. Kasinoko ganbaran, horretzen zara horrere egin ginen. Bai, kontzertua. Bai, inditugu toki, gu nahi duguna da kanporatra. Hoi beti ez dugu nahi, hola, toki itxietan, albada nahi duguna da kanporatra, ez? Jendeak ikustea, eta pasatzen denean, eta ensaioak ere izan ditugu kanpoan. Hola, aktortzen dela inorbain, badu gelitu, eta hala, konbidapena, torri zure. Eta jendea horrak lotxatzen dira, edo gustora egiten dute olako kontzertuak? Gurekin. Dentik, hasieran igual lotxa, gero irekiagoak, eta gero momentuan, pues ja estenatokian gaudenean, zu ikusten baldin zaituzte hola txintxo eta hori, bai, betetzen dute, bai, egoten dut, bai. Eta gero beti bada, ez dala, beti ez dakizu aurre direnez, ez dakizu inoiz epasten alden. Ze, karo, zu hasten altzara kontzertu be, eta akiten aldu, behin pastu ziten gutela bat goitikeka. Hori galdetu garen orain, lehar zenuten anektotaren bat. Ez dut erranen orde. Baina aurre dire, orden, ez dakizu, baina, karo, nervioak edo, zerbait, behirua, inbertzei jende, oza, karo, aurre dire, orden gu kontatzen dugu gauza jekin, gu bakigu aurre direla, orden, beti gaude, erran ez, tranquilo, ogi pasatu, gustora, gero, hainbertzei inertean, lortu behar duzu bakotxa bere familiekin gatia. Bueno, badire, hauniz gauze kontuan hartu behar direnak, hoi bai, ematen diegu merendola bat. Eta horrekin beti daude denak. Bai. Horan badakite gero bautela sari. Ez gero ez lehenago. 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 Doike, goitika botazula. Bai, gaixua. Beroa, bai. Eta zer egin zenuten, kontzertua gelditu edo? Ez. Mese, taka. Azken kantuen. Bai. Bueno, baina bide politere, bai. Eta iniz ez dakizu zeparatuko, Bai, Lezetan ere joan ginelikan, pues batzuk, kesiarria botaztakin norik, hortzan bueno, pues, holako anekdotak izan txugu. Bai, normalin izaten da, lehenbiziko ensaiatzen da orkestarekin, portzila hortan, gero berendua eta gero kontzertua. Eta gero, ja bakoitza bere, bai, horixe. Superongi egoten dire, ikeragarria da, denak erraten digute, baina nola kontzentu zehola dugu. Hola egoten dire. Egie da, ez dugule polizilanik enbiarrik, dire, arron jende sartzen denean zuzenekoan eta gaudenean hor, paper hartzen dute, eta elegante. Etortzen da, nahi duna. Eta hori nabaritzen. Bai. Nahi denean, lortzen dire marabillak. Eta gero akitu eta beti akitu dute kontzertu, ez dala. Beti akitu dute kontzertu bagazzi eta, jazta! Ez dugu gehiago kantatu behar! Baina nahi duzte kantu gehiago. Karo, momentuen hartzen dire, ze gustora egon diren, teoria ere polita da. Zenbat kanta egiten dituzu kontzertu batean? Aurten intugu... Bi, aurten 2, 3.
Gander urtea. Beti urtero? Zenbat kanta kontzertu bakoitzan. Eguberriko? Adibidez. Eguberrikoak beti, normalen, denboraren arabera. Iaz izan ginen bat bakarrik eta aurrekin ezin izan ginen prestatu. Adibidez, iaz aur txikiekin ezin izan ginen prestatu repertoria. Orduan gazteekin egin ginen. Aurten egin dugu bat gazteekin, beste bat aurrekin, eta gero bestea oie elkarrekin. Eta ensaioak egiten dituzu elkarrez? Gazteekin eta... Puf! Egiten dugu, lehenbiziko hartzen dugu txarrak, gero tarte batean elkarrekin, eta gero handi bakarrik. Hola, egiten dugu denbora jarraian, baino... Hori da idealena, baina aurten, adibidez, izan da gazteak alde batetik, ze karo, badute, nik erraten dara, bortxinga bat irekitzen da, 7 zortzira, hortzegunin. Hortara egokitu. Aurten izan da koixkorrekin, aurrekin ongi. Aurrekin lauak eta pikotan batu. Karo, zuendako ere gogorra erran nahi dut, zurrut, pentsatzen zure aurrak txikek izan direla. Eskerrik asko, baina ez! Ez, guia! Guriak, ja! Ez, baina urte honi zara mazola honetan. Bai, hori bai. Orduan, behar duze familiaren logistika ere, bai? Bai. Edo kartzen dituzue aurrak, edo behar duzen horreten laguntza. Suertez izan dugu laguntza hori. Horregatik, formato txiki hontan laguntza hori ematen alda zen motxa suertatzen da denbora. Balitz urte guziko formatoa, hor ja da beste. Bueno, txikiago zirela genuen formatu luzea, eta onditu direla dugu formatu motza. Baina garelakoz berze salsa unitzetan sartuek. Bai, eta zendako ere demora gehiago. Berze salsak egiteko, horregatik erraten dugu, eske dena zen, nola egiten aldugula, alagatzeko, ez genuen utzi nahi, ez dela kantatzea, aurrekin egin nuen haiekin segitu, baina bertzela zen deus ere, edo urte guzi edo deus, eta hor buelta eta bueltaren nuen, probatuko dugula, ber. Ze, aurten bai, hola, gainera, ez da, ebudan, aurten bai, eta? Bai, hola biltzen gara biek, Hore, gure kompromisoa ez da, kompromiso ez abestu batzakien, ez orkestakin, ez ja, gure gogoaren arabera. Orduan... Eta momentuz badugu? Udan, bai. Ze pentsatu zu, hau eta hau. Ateko dut partitura, nik ez dakitze, aurten nik nahi nuen hau, egin, hola. Aurten badut jau. Badut hau, inbardu. Bale, eta jaz izan zen bera. Hau badut, eta inbardu, eta bale. Txarran gero, txikintako hau, eta gaztetxondako bilatu behar dugu, eta berak. Hola, ibiltzen gara gure erronkak dira azkenean, Suposatzen da, abenduen gelditzen dela, baina ez da horrela, zuen buruz egiten duen martxan lanean eta lanean. Hori da, inotetan inotezalean naizela. Inotetan maiatzan burutzen zaizu, hau mozorri ikaragarria, eta gordetzen duzu, WhatsAppan, ideiak, abestekin igual. Hau, gero zen nire azten zait. Gero burutzen zaizu, baina gero nola zen ez da gizten, nik apuntatzen dut, berak apuntatzen dut, eta gero ja, ikusi barko da, egiten alden edo ez, baina normalen, atetzen dugu aurrera. Bai. Suertatu zaizu horrela, erranduzu urte honitz eramaten duzu lau egiten, suertatu zaizue aurraren bat zuekin hasi dena eta orain abez batzan dagoena, mendi abez batzan handiekin. Oiniken ez. Orain goz. Ez, oiniken ez. Izan genuen, horretzen zaten, ez dara Lorena eta neska gazte horiek titikoak eta horiek izan ziren, ze arrate eta horiek baiezkoa bezala, baina berriz ere, hori, ibilbide hori, kanpora joaten direnean, mozten da. Ez da erresa. Hemen bilatu behar dire bertzen momentu horiek. Orden, lortzen badugu haiekin saiatzea, gero iten altugu elkarrekin gauzek. Baina ezin dute abesbatzaren errepertorioa ikasi. Hori da inviable. Orantxe berean bai. Eta aurre, kontzertu baino lehenago, erraten duze zerbait kontseiluren bat, ahotsa zaindu, ez dakit, ez dia hartu, gure amatxik eta erraten ziguten horrelako gauzak edo... Bai, beti erraten dugu ez oiukatzeko beti izaten dire kanpaldiak. Beti izaten ditugu... Hola, etortzen dire, edo eskiatzera. Etxaia, kanpaldia isaba etxaia. Eta gara, zio zorra mehar, zerra mar diozu gongi pastu. Eta zaindu hau txa, baina, gero erraten dugu sagarra jateko, eta, bueno, baina aurre dire. Kontzientzia hartzea, hau txaren zainketan ere bai, horre ere bai guk gure... Gure hazi ere botatzen dugu, eta nik uste dut garrantzitsua dela. Ze hori solasten ginen, tonoaren inguruan,
kontatu ditu. Ez, beti ahotsakin eta ibiltzen gara zaindu nahian, zeren badakigu aurrek gaur egun entzuten dute musika helduena dela. Orden, txikitatik, zen familiek entzuten dute beraien gustoko musika, ez aur musika, lehenago atzen aurren musika, eta helduen musika, ez hauniz gauze bezala. Eta orai gaur egun entzuten dute, pues, nezaki, Bulego, Ton Sarmiento, karo, hiedena, baina tono horiek ez dire aurrendako egokiek. Orden, kantatzen dute, Arronbeiti, Arrongoiti, orden, karo, gu hortan gaten gara, eta joaten gara moldatzen, erran ez, bueno, hemen gaude ongi, eta ohitura da, dena beiti gate, pues venga, polliki, tona, goiti, goiti, lehenengo hori da, enez aietzen, eta aurran ahotsa berez, agudoa da, eta aietu barko lukete, goiko mi batera, aiza, baina lehenbiziko gauza, nien ez aietzen, ni hau sobera alto da, eta ez, eske, ohituta zaude, beti grabeak kantatzera. Eta orduan ari gara zentzorduan pixko bat igotzen. Teknika pixka bat, ariketa, beroketak egiten ditugunean, ariketa xume-xumeekin, jolasekin, ahotsa goiti beiti, eta orduan ari gara txak goiti. Eta guartu gabe ailegatzen dire gero eta goitiago, eta paratzen ditugu ahotsak bere tonuan. Horregatik ere, kantu hauniz ezaguna direna batuna versioneak, ez? Arpatu behar dituzu aurrendako egokia direna, nizer dakit, aitormena, iseo batek, haunitez egokiagoa da, beste dozeinek gizon batek kantatzen duena baino, ez? Orden, olako lan horietan ere biltzen gara, kantu version honetan, raka. Odan, pixket, olako lanak ere ditu. Gero, lan polita duzu, zuek ere moldatzeko, ez? Egokitzeko. Bueno. Zein da horre gehiena guztantzaile ze kantu mota? Pues el Ton Sarmiento, eta hori dire orantxe berean puri-purian daudenak. Bai. Ez? Hori da talde familiarra ditzen direna, zetak eta olako kantuek, ez? Hoiekin tortzen dire bere buruen, ra. Eta saiatzen zarete hola euskal kantu tradizionalak ere kantatzen? Bai. Egoak, loretxoa, bai. Hoiek ere poliki iten ditugu. Beroketa dela edo puxkaka erraten digu hemen guazen hau itera. Hau ezagutzen duzu, bai, venga, guazen kantatzera. Batzutan ez dute ezagutzen, eta denak usten diegu. Badagoela, ezagit kantaren bat ikusi duzena beti ensaiotan edo, ez? Gehien maite duten aurrak. Seguro badagoela hor baten bat, ez? Errepikatzea goztantzaiena edo... Bueno, guk erabiltzen ginen beti kuinen abesti bat atetzeko, ensaiotik kanpora atetzeko lerro bat egiten zuten, eta eramaten, pulsoa eramateko, eta hori. Eta orain aspalde, jaz ez ginen erabili, baina beti eskatzen zuten, patu, kuinena. Zeintzen, we'll papi, tatatin, eta hola atetzen ziren, eta atetzen ziren superkonten. Perkusio, ez, gorputz perkusio lantzen dugunean, edo depende ze interesatzen zaigun, ze alturak hartzea, patzen dugu kantu puxka bat edo bertzea, ezaguna dena, bai. Rock hori zen exito handia. Gero, Janus Listerren ere dab, hori ere ikaragarri gustatzen zaie, orduen, patzen dugu mugitzeko, bai. Aurten, berezko, aurten ere bai zen egin Euskararen leloa, bai, adibidez. Orduan pixko bat hori, puri-purian dauden horiek ere erabiltzen ditugu. Beti ere kantatzea, helburua, guazeneko guztia badakizkite direla dena versioniak. Orduan, guazenen bidez, lan handia eginda kantu egitenak ekartzen gaztei, ez? Orduan, horiek ere, bai. Karo, ari gara horretaz solazian baino gurasoak laguntzen dute, babesten dute, edo traba gehiago egiten dute. Ez, gurasoek egiten hartu eman handirik ez dugu gurasoekin, ze gurasoen lana da ekarri eta eraman. Ez da besterik edo eta batzutan eta ekarri, ze autonomoak dire askoak eta etortzen dire. Orduan, gurasoak parte hartu, ez dugu hartu eman handirik eta beti eskertuak eta beti ere gure lana goraipatzen ikuste dut, ez? Eta aurren ala iruditzen zait, ez dakit. Eta alarraten digute beti, ez gustora etortzen diren. Kartzen dituzte eta biltzen dituzte. Taka, jazta. Gero erraten diogu. Ez da eskolan bezala, ez. Ez dugu nota ipatzen ez da. Orduan gustora gotorreko dira. Bai, orden torrigan eta gehieran erraten diegun guzia beti da baietz, ordu honetan, arropa honekin, horrekin, eta ez dugu inoiz, arbez, eske beti ongi. Arropa aukeratzarena ere zuzarreixa izanen pentsatzen dut. Egu berritan beti da kaxero. Kaxera da, eta gero dugu hortxe, ez da ikusiko, baina bere garaian, Arantxa Zigandak egin zuen gure logo polit bat, guretzat,
eta estanpatu genituen kamisetetan, eta erabili izan ditugu askotan koloretako kamiseta, eta zen bakero bat. Orduan, bai, baina ja aspaldizu erabiltzen ze bakarrik gu berritan egiten dugu, eta gu berritan baserritarrez etortzen gara jauntziak, eta jazta. Baina, bueno, hortxe daude, Gero ikusiko dugu bat. Bai, bideo edo, eta bideotan agertzen direlaik ez, txikiago zirelaik kantatzen, eta bai. Gertatu zaizue, hola, ez dakit, estrenatokira igo eta aurren bat blokeatzea? Hola, nervioengatik edo... Montonean ez da nabaria, benpin. Ez eren playback erraten diogu, zer den, esplikatzen diogu. Alderantziz ere, super emozionatuak eta bera bakarrik entzutea. Hori ere, arazo larri bat da. Nahigo dut igual blokeo, isiltasun blokeoa ez, dibismo blokeo hori. Guk erraten diogu, nerviosten bazate eta ikusten baduz ez, mugitu agua. Hori teknika guzti horiek ere ikusten dizkiago. Eta kieto gelditzea ere ez, benpin mugitzea. Bai, zehola gelditzen baldin magara, bai, eta gero batzutan hasten dira alrebez, bueno, gauza bai pasten dire, baina aurre dire, eta aurrek iten dutena dena da pollita. Bestela, sobera ongi iten badute ere ez da pollite, aurrek dena hain profesionalak, ez? Behar dute aurrak. Bai, horretik gure helburua da disfrute hori. Bai, eta gero ia da goten direla guri behire. Ez gurasoi ez, zoi. Guri, eta. Goi erraten diogu, edo zango ze, guri behiretu ze guk eginen dugu. Nazte magara, gu naziko gara, zuet tranquil. Berai daude tranquil. Bai, ze abesti bakoitza, lehen zuzentzen ginen bien artean, baina azken aldi honetan ari gara bakoitza zuzentzen bat. Eta betere badakite, Abalon neria baldin bada, ni naizela referentea. Baldin bada zurea opareri politena, pues bera da referente, orduan berari hori zuzendu bartzaio eta berari begiratu edo itziarreri. Eta dain momentu laburre dela hasi, takitu, eta ez da errepikatzen, hori erraten diogu ez, izanen dugu rato hori, eta ja, ezin da errepikatu entzaiotan, gelditu, berriz hasi hau behar dugu, baina, karo, egun horretan, ez da bertzeik, hasiko gara, eta akiteko da. Eta pastu dut horregatik erraten nuen aizion, akitu eta bagazita, ja, hai mutxa ateni, bai, hola da. Lurtian kantu gehiago, bai! Bueno, pues guk... Bertzen zaio eta gero, ez, bapatean akitu da, eta batu goguak oren dizan. Bai, 3 kantu bakarrik ja. Hau da, baina inbertze lana 3 kantu egiteko. Orduan beraik ere guartzen die ze lana den ensaiatzea, ikastea, adostea, ez, hori dena eramateko. Bai, orduan ez dute protestatzen, potxolo batzu, eta potxola batzu diregu konten gabe. Potxolak, potxolada. Bueno, nor daki, akaso hau ikusi eta gero potxolo gehiago baditugu horrengo urtean. Bai, ze kantatzeko orduan izan ditu potxoloak. Bai. Eta ditxiko akaso ez, estigma bat dagoela, ez, kantatzarena... Zen duzu, baduzu olako erronka nagusiren bat edo, ez, burutan... Badugu. Bota estigula inorraitzen probestu orain. Bota itziar. Baina, ez dakit noiz eginen solasian horretzen zara, eta erraten genuen. Claro, inbertze urte, ez dugu ongi pentsatu uniken zenbat urte diren. Baina erraten genuen, claro, urtero kantu bat, bide, 3, badugule segurazki kontzertu oso bat iteko gai dine kantu. Gure buruan uste dugu, benpin 2 kontzertu eta eskaintzeko badugula repertorioa. Claro. Baina ez dire repikatzen, eske gurea da. Claro. Gurea da terrible, Osea, behin entzunteena, ja ez duzu berriz entzungo. Ja ez dugu Claro. Edo joaten zara edo galtzen duzu. Hoxe. Eta orduan erraten dugu, bai. Eta hori erronka erraten genuen, pues igual, hasi behar dugu biltzen intugun guztiek, eta osorik egiten, abertzen baditugun eta zen nahi ditu nahin, bai. Igual kontzertu bat gure gaztetxoekin. Hor, pollita izan etzen ere, ez, lehenakokoak ere ekarri. Claro. Eta hori da gure, horrari gara horrekin bueltaka, aber, noiz baita egiten dugu. Eta demagun, ez, ematen duzutela aukera, abesteko lekua eta aukeratzeko. Ematze guten aukera, oroitzen zara udal txistulariak Ansorena zenean zuzendaria gonbidatu zigun kontserbatoriora kantatzera eta bezezkoa eman genion, eske ezingo dugu konpromiso hori hartu. Baina demagun, ez, ez dakit, Guk non? Gaiarre bat edo baluarte edo... Ez dugu olako ambiziorik, Kampoan gainera, quedan beti kanpoan. Bai. Kanpoko... Eta harriantzat, ez? Bai, hori da. Herrikoak eta harriantzat.
Gu horrekin gaude beti, kanpora, da, normaltasunean kantatu, edo zeinek. Bai. Gu kantatzen eta norbaiten nahi badu gurekin kantatzen aldu. Hoide gure gogoa. Bai, hori da. Zer erranen genion, ez? Akaso hau ikusten ari den famili bat, zonaldeko famili bat, eta ez, semia beti dagola edo alaba beti dagola etxen kantatzen eta kantzatzen, ez? Hartu eta, benga, hala, donezte bera... Pues horixe, animatu, parte hartzera, ezagunak gara, bai Itziar eta bai Rut, eta nik uste dut Malerreka guzian zautzen gaituztela, eta nik uste aurrak gustora daudela kantatzen, eta nik gonbidatuko nituzke horreta. Animatzera eta logistika hortan parte hartzera. Ekarri, eraman, ze batzutan hortan ere bai Doneztebekoak etxetikan joaten aldiren saiatzera, baina herritakoak pues izan behar dute norbait konplize zentzu hortan ekartzeko eta eramateko. Eta nik uste dut hori da. Animatuko nituzke, pues, ensaiotara etorri, probatu, egurriko kontzertua zer den eta formato hortan, aber, komodo sentitzen diren, hortara. Bai, hori da, eta kantatzea bakarrik, ze normalean kantatzen dugu jende gehiagokin. Seguro bere umi horre baduela beste lagunen bat, eta igual bakarrik ez da animetiko, baina lagunekin bai orden. Etorri da izile probatu, eta nahi baute kantatu, ez baute nahi, bertze urte batean, edo inoiz ez gehiago. Gu konbidapena egiten dugu. Leku edenentzat. Guk inklusibo oran dugu, guk denak kabiten gara hemen. Bai, kanpon igual, agian ikusten duzu, ez, ensaioko ateak irekitzen dire, eta sartzen da purrusta bat, eta ikusten duzu kanpon agian kuadritxo bat, edo 3 edo 4, ondoko oroitzen zate, Fatima nortzen aurten 3 aizpazirela, eta hola behira, eta torri, eta ikusi, eta kantatu, pues etorri ziren, parte hartu zuten ensaiotan, eta gero zuten kantatu, pues Marruekosera joaten zirelako, eta baina jo, politia da, pues hori, irekia da, sartu, ensaiatu, gero erraten naturalki, nila naiz bueltatuko. Bueno, pues lasai, ez bueltatu. Edo, nire gustatu zait, eta egonen naiz berriz, eta bale, pues etorri. Horretik, hasieran torri ziren pilo bat, guk ez gintu nahi bertz espero, eta gero, bost bat edo joan ziren, pues jazta. Erantzuten, ez dugu nahi, bale, segi. Eldoen urtean berriz konbidetuko dugu. Bai, edo, bi ensaio ez dire tortzen, eta pentsatut baiet. Pues torri, venga. Bai, horretik. Natural. Gure aleti da hemendik erranen digu, ez? Urrian azten zaretela, abendu arte, zela inbertzeko esfortzua beraien dako. Kantatzea gustoko baldin badute hemengo ateak daudera zabalik. Era bat. Eta ensaio gutxi gora bera urtero markatzen duzuela bakoitzaren arabera, ez? Ordutegietan, hortzileretan, bakoitzen ordutegien arabera. Bai, pixo bat ikusirik ze talde elkartu den, taldearen arabera mugitzen aldugu ordutegia gotxi beti, normalen ezarria dugu hortzilin. Bai, hortzilerian. Pues hemendik hori, ez? Oio ginen dugu, ea urrengo urtean, 20 izan biharrean, pues ez dakit 30 edo... Bueno, a ver, ikusten dugu hemen kabitu bat dugu, Bai, baina, bueno, bai. Kabitu mugitzen, haude jarrite, baina guz gara jarrite goten. Gure mugitzen dire, orduen. Pues Rut eta Itziar eta Rut, esker mila unitz, hemen guri, ez, Zuei, olako aukera. Aukera hau emateagatik. Inoiz ez digut egin olako elkarrezketa. Bueno, pues Xorroxine bai, Xorroxine bai, kantatu izan dugunean eta bai. Xorroxine bai. Gu urrengoan joan barko dugu... A ver. Zuk erraten zebete, zuk. Vale, Xorroxinek egin izan du. Urrengoan eginen duguna da joan kontzertua grabatzera. Vale. Bai. Bai, zuek abisatu. Bai, esker mila unitz. Venga, bikote, esker mila unitz. Eta ongi segi.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.